Gaur Aroztak herri ekimenetik etorri gara Nafarroko Parlamentura. Ikusten genuelakoz ordezkari politikoa zuten talde parlamentarioekin egon behar genuela, pixka bat beraiek gobernua modu batean edo bestean babestu edo interpelatzen duten heinean garrantzitsua zela beraiei trasladatzea, guk ikusten dugula momentu honetan Aroztegiako udalez gaindiko eragina duen plana edo pesisa gobernutik gelditu beharko litzatekela, eta guk eskatu dieguna da beraiek beren aldetik merezi duen garrantzia ematea. Ikusten dugulako zaunitzetan landa eremuko gaiak gelditzen dela bigarren edo hirugarren mailan, eta ikusten dugu kasu honetan argi gelditu dela Nafarro mailako eta Euskal Herri mailako garrantzia duen arazo bat dela, gehien bat nola landa eremuan bereziki inposatzen diren horrelako proiektuak, eta uste dugu ordezkaritza politikoa duten talde guztiek badutela ardura bat herritarren borondatea defenditzeko eta betearazteko. Eta hortarako bidali zitzaien talde parlamentario guztiei bilera eskaera. Gaur erantzuna eman dutenekin bildu gara, hau da H Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemosekin. Guk trasladatu diegu gure kezka eta gure eskaera, eta egia esan konpromiso zehatzik ere ez dugu hartu. Beraiek esan digute kasu honetan 3 talde horiek bai daudela proiektuaren kontra, eta beren taldekin hitz egingo dutela eta ikusiko dutela zer egiten alduten edo zer egiteko prest dauden. Orduan, alde horretatik hori izan da gaurko bileren emaitza, eta guk espero dugu hori betetzea eta lan hori egitea. Azken finean, apirian sartu ziren makinak eta Aroztak herri ekimenetik lortu zen horiek gelditzea eta proiektua gelditzea. Gaur egun ez dago makinarik eremu horretan, obrak geldituta daude, baina guk badakigu baita ere, etorkizunean ere berriz etortzeko arriskua handia dagoela. Guk hori saihestu nahi dugu, ikusten dugulakoz gatazka hori saihestu behar den gauza bat dela, eta lan politiko hori egiten bada lortzen aldela. Eta azken finean ikusten dugu Nafarroa mailan ere oso garrantzitsua dela mezu hori argi eta garbi ematea horrelako proiektuak bultzatu nahi dituzten guztiei. Ez da bakarrik Aroztegia, horreldu dira beste proiektu haunitz gaur egun Nafarroan planteatzen direnak. Bai parke eolikoak, bai HTA, bai erdizen planteatu nahi den meategia, eta guk ikusten dugu ezinbestekoa dela egiten diren proiektuak herritarren borondatearekin kontatzea eta baita ere herritarren interesak izatea. Gero baik ez digu erantzun, eta ez da UPN, PSN eta PPk ere ez digute erantzun. Orduan, gu prest gaude denekin biltzeko, guk argi dugu zein den gure mezua, eta uste dugu garrantzitsua dela beraiei ere entzutea zuzenean zein den beraien postura. Haunitzetan isiltasunaren atzean babesten dira asko, eta uste dut hori ere erran behar dela. Isun haunitz iritsi dira, bai herritarrei, bai prentsan lanean egon direnai. Guk hori salatu dugu behin baino gehiagotan ere, jazarpen judiziala eta ekonomikoa egonda eta dago. Eta hori ere trasladatu diegu parlamentariei. Azkenean herritarrak ari garelakoz berez beraiek egin beharko zuten lana egiten, eta horren ordaina izan da errepresioa. Diru publikoarekin aldi berean ordaintzen den errepresioa. Izen ditugu isun administratibo dexente, 21 lagunek uste dute guztira hartu dugula, alde batetik horiek ordaindu dira, eta gero beste aldetik badugu arlo penalean ere prozedura bat edo abiatu dena, oraindik ez digute deitu deklaratzera, epaitegiatan dago, eta beti ere mehatxu horrekin gabiltza, eta
eta nola impunitate osoarekin enpresa hauek eta gobernuaren babesarekin herritarrak jazartzen dituzten, ez? Eta hori ere adierazi dugu eta hori ere beraiek pesisau geldituta saiestuko zen gauza bat izango zela baita ere.